Espainiako presidente Pedro Sánchezek jakinarazi digu pasaporte espainola daukagun guztioi apirilaren 28an deituko dula hauteskundeetara. Espainiako hauteskunde nagusietara orokorretara. Azkeneko 10 egunetan, astebete honetan egonda espekulazio handia hauteskundek aurratuko zituen, alegia legegintzaldia bukatuko zuen eta hauteskundeetara dituko zuen. Datarekin egonda espekulazio bat, apirilaren 14an izango zen, azkenean gaur jakin dugu apirilaren 28an izango dela hauteskunde horiek. Zein izan da legeantzaldia bukatu eta hauteskundetara ditzeko arrazoi nagusia? Bere aurrekontuak ezin izan ditula aurrera atera. Berak esan dauka Espainiako irrati baten irailaren hasieran, iazko irailaren hasieran esan zuen berak itzula lanik egin nahi, Sánchezek itzula lanik egin nahi Rajoyren aurrekontuekin eta bere aurrekontu propioekin egin itzula lan. Bera saiatu aurrekontuak ateratzen eta ezin izan du lortu. Beraz aurrekontuak aurrera ez ateratzea izan da legegintzaldia amaitzeko arrazoi formala. Baina zer da horren atzean? Horren atzean dauna da Kataluniako alderdi independentzialek emandako ezezkoa. Negoziazio luzetan ibili dira azkeneko hilabeteetan PDeCAT eta Esquerra Republicana Sánchezen gobernuarekin aurrekontuak onartzeko eta adosteko. Baina arrazoia etzen aurrekontuen mamia bera, aurrekontuetako partidak, aurrekontuetako politikak. Arazoa beste bat zen. Arazoa zen Sánchezek ez diola bukararik ematen eta ez diola soluziorik ematen Kataluniako auziari. Ez Kataluniako auziari eta are gutxiago oraindik gaur egun katalanak gehien larritzen dituen auzi bat eta da Espainiako auzitegi gorenean egun hauetan Kataluniako prozesuaren buruzagi instituzional alderdietako eta gizarte taldetako buruzagiei egiten ari diren epaiketa. Epaiketa horretan fiskaltzaren eskutik zigor eskaerak oso larria dira, altuena Junqueras dauka 25 urtekin, baina bestek daukatean 17 eta 16 urteko eskaera eta beste batzuk 6 urteko eskaera. Eta begistakoa da Katalan alderdi hauek ez PDeCATek 8 eserrekoekin eta ez da Eskerrak 9 eserrekoekin ezin ziotela babesekin eman aurrekontu hoiei, baldin eta lehenago Sánchezek ez bazien bermatzen epaiketen bukaeran fiskalaren eskaera jaitsiko zitula. Fiskala hasi da epaiketa hau oso salaketa gogorrekin, esan dudan bezala, oso delito larriak egozten dizkie akusatuei eta epaiketan zehar eta epaiketan bukaren bat ipat azkeneko ondorioak irakurtzeko orduan fiskaltzak ez baldin bat zituen zigor eskaera hauek jesten, nabarmeki jesten, oso zaila zeukaten PDeCATek eta Eskerrak Sánchezen gobernuarekin harreman normalizatu bat eukitzea. Oso zaila zen haientzat, derrigorrezkoa zeukatelako eta oso zaila zeukatako bere herrira itzultzea Sánchezei aurrekontuak onartuta eta ikusita Espainiako gorenean oraindik segitzen zutela oso akusazio lehorrekin. Nire ustez, Espainiako aurrekontu ezezkoa emateak adierazten diguna da Sánchezek ezin izan diela bermatu katalanei, ez PDeCATei eta ez Eskerrari ezin izan diela bermatu fiskaltzaren jokabide, jarrera eta irizpide aldaketa. Eta horren aurrean oso zaila zeukaten, esan dudan bezala, babesa ematea aurrekontuei eta aurrengoenean itzultzea. Eta aurrengo astetan, hilabetetan itzultzea Kataluniara jakinda auzitegi gorenean ipaitzen ari diren hauei oso sententzi gogorrak jarriko dizkietela uste guztien arabera eta deneko uste dute. Epaiketaren zigorrak oso gorra izango dira. Hori izan da benetako arrazoia hauteskundetara ditzeko. Formala da aurrekontuak ez dira aurrera atera, baina benetako arrazoia bestea da. Da Sánchezek izen izan dula lortu PDeCATen eta Eskerren adostasuna aurrekontu horiek ateratako arrazoi politiko judizial horiengatik. Bueno, Espainiako azkeneko bi presidentei atera zaie oso arre txintxar haundia. Txintxarra baina goia horreko eskor bat zapatan, arre txintxar hori Katalunia da, eta historia laburronek esaten duguna da Espainia normaltasun politikorik ez dela egongo Kataluniako auzia konpontzen ez den bitartean.